Bueno, arratsaldeon, ongi etorri oso bilkura honetan eta asteragoaz. Lehenengo puntua, Udal Batzarra 2019ko urtarrilaren 21an burututako saioari dagokionak onartzea bidezkoa balitz. Zer komentatzeko hartai buruz? Guk bentsatak ez duela kasu. Orduan batzikite. Oso jaso duzu. Zueles? Zer diguzita. Gai ordena bai, ben hartaik ez dugu. Gai ordena bakarrik. Ez bizto, hori bihatzea bat dira. Bueno, ez da gabatzen. Gauako latzea. Bueno, 2019ko aurrekontua plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda. Bueno, Gorka, nagatzea ikitza. Aurrekontua, proposatzen zagoen Udal Batzar honei, izagotzen zaik 2019ko 5.000 eta 40.000 eurotakoa. Zagoentzateka, proposatzen zagoena. Nola banatuko dut, sarrerak, zuzeneko zerrak 1.140.000, hori azken batiak IAE eta IBILak eta historioiek, zeharkako zerrak 30.000 euro, impuesto de construcciones, o ditzen zagoeneko guztan horrei hortik espero dela kobratzia. Tasak eta bestelako sarrerak, gehien bat, Goetxeko bat zitunak ez, Zaborra, Urana, egoi izan, etxiko uniko sortukoa, zerako utela dut nago. Profesorkia naztu, bigarren puntu esan likidazio norte esan justu. Hiru gara gozako. Nik izan, nuke bigarren puntu esan. Bigarren puntua, horrekontua. Biro zion da. Bai, bigarren puntua. Bigarren puntu bezala, emeretziko aurrekontua plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda. Hori enak, aurrekontua enak. Aurrekontua ez da zein. Likidazio esan zan. Likidazio iguaren nahi. 2018 hori zioa. Bigarren puntua da, 2019ko aurrekontua. Plantilla organikoa eta... Eta batek, presupuestuen batek onartzen plantilla organikoa. Nola presupuestuen batek onartzen plantilla organikoa eta? Ez que, gero beste problema dagoena da, primero etortzea ditu, gaizaren da bajarretan, da nola gobernu batzuretik gaizaren da hori, igual, ez tegoen horra ikusten, hori gertatzen segura da, eta hor, unien bertan... Plantilla onartzen, aurrekontu onartzen ean, aurrekontu batek urteroko... Ez da oso era ulergaitzian erraktauta da olako esati. 2019ko aurrekontua, plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda. Hori nola interpretatzea? Aurrekontu onartzen da hori. Beti ina bezala, beti horret. Beste urtari uste jarri izan dela, igual, gare jarri zaten 2019ko aurrekontua. Eta batea onartzekoa, plantilla organikoa onartzekoa. Beste urtean, egin beraz, segure duzi, onartu izatek. Plantitzea aurrekontu onartzenean, urte hortako beti hori. Nik uste bitzat. Nik uste aurrekontuen onarpen orokorraz hitz egiten ari gara? Bai. Aurrekontua eta plantilla organikoa. Bilerero ditu. Hori nik esan duke, beste ejerzizioetan ez da horra izan. Gopeseke... Reazio ez que hola reatatu zer puntua, baina zean, beti agarek. Erabaizan ikusten barek. Beti agarek, aurrekontu batean onartzek, plantilla urtero. Gopeseke beste urteetan... Bozkaude unian, bozkaude aurrekontua. Aurrekontua. Horraitik, eta beste urtetan guzien ez da. Horrek inbizituki da matutia... Gobernutik aurrekontuan negoziaziorako prozesu bat eman izan da, beste kontua, prozesu horrek igual, ez dura ematen, igual, gobernuak jasegantzukan asmo, oposizio bat ez da lokalezko, horraitik, zatez? Aurrekontua komisio da handu, bi
Informazio beste. Ez lanpostu zerrenda beste urtetan, nik uste nola modifikazio dugu estanean, direktamente, ez deula komenta hori, porque ez deula aldaketa ikanioki plantilla organiko. Igual izan latxai hori arrazoia, ez da. Esan nahi tena da, gobernu batzuketik ez dela pasa, horrekontuen inguruko ezer, komisioetan, komisioak goratu da, informatibo soia. Ogasuna batzordea onartzanean, akta onartzitu, gobernago. Suposatzea, normaliak egin da bezala, gobernuaren aldetikan, oposizioari, eskaintza bat egiten zaiola, aurrekontu proposamena hau da, eta zuek aurrekontu proposamen honi emendakin orokorra bat gehitu bat diozue, emendakin partziala gehitu bat diskuzue. Prozesu birana ez da egin. Nola ez da egin? Gobernu batzordean hau ez da egin, gobernu batzordetik hau ez da egin. Gobernu batzordean sekuru ez da egin, ogasun batzordean. Ogasun batzordean, batzorde informatiboa eta aurrekotan normalian prozedura berdin emandek. Beti ina prozedura berdin emandek, hori okerritxu handa. Nize prozedura berdin emandek. Esan moneo, prozedura hau pola ez da da inoiz emandek. Eta aurrekontuak ez ditugula beti plantilla organikoekin batea guztatu. Ez da. Atxin, bai ez, bizi guztilean. Bizi guztilean. Bizi guztilean izan dek. Seguillo. Ander, ez ezan. Bai. Seguillo. Aurrekontu da binetza, hirugarren puntua, zaharrean zela, tasa eta euskera zara, esaten nuen 1.223 hori dira, uratikan, zaborratikan, etxe bizitza tutela dutan duak bendea, una mosentotik gana, kobratzitugun tasak. Transferentzia dut 3.000.000 basikamente galetizuena izan dutzete titulazio dira fondo fogartik jasotzena, eta gehiago bestela, basikamente 2.000.000 zein ingurtatuan da. Ondare zarela, 6. Eta gero kapitalera egiteak, 240.000 zen daun zabakarradiak, zuentziko jasotzea, kirolde egitea, arauenak, aurrako etorreko egian zuentzia. Horrein bat horren esan den zera, 5.000 berrogei euro. Gastotan, personal gastoak 1.806.000 bat, zerbitzu eta ondasun arrunten erosketa 1.000 bat, finanz pasiboen interesak 2.500, transferentzia arruntak, beren bat kultura elkartia, eta eman zagunak, urkon eta horrekuntu den dirulantzek, 1.206.000 euro, kapitalera egitean, inbertzio reala behatzen kapital transferentziak 1.012.000 euro, eta finanz pasiboen aldaketa, amortizazioan banko izorri joan zertikan, aurtengo partia, 1.006.000 euro. Gasto berdin, 5.000, berrogei izan zeteke, gazarroni plantatzen aurrekontua alba da, guzti bat, onartzeko. Arraxa da, gu plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda edo gehiago nataletan hau zion gaitezke, baina aurrekontu egin ez. Horretik izaten honen esan detena. Gure egitziz, batek ez daukara horrego izaten joan. Lotura badauka jakina, baina bikoz ez da egin dian. Aurrekontuen proposamena egin, igual, esagostasuna erazi bezake, baina adata guztiz ere, lanpostuen zerrenda eta plantilla organikoa egiten duen plantamentua oso egiten, eta kasu honetan gertatzea, gobernuak egiten duen plantamentuakin ados gaudela, plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda egiten plantamentuan, baina aurrekontuekin ez, hori da asuntua. Horrekin, nola, puntu berdina zatuta da. Egia da, plantilla, eta horrearen gastu guztiak aurrekontu emetuko. Aldaketa dauden, lanpostuen zerrendara, lanpostuen zerrendarik kanpora zeuden, enbazte lanpostu musatzen, eta hori, beste horretan, etzegon. Plantilla organikoana, planteatzeanak, zestuko udaleko lanpostuen plantilla organikoa eta lanpostuen zerrenda, izangoke brigadako 3 balioan hitzeko langile, brigadako enkargatua, eta 2 erekinetako garbitzaile barneratuz.
hori izango litzake aldaketa orain plantillarekin. Eta orduan, nik uste, Mikel esaten bezala, gauzak desberdin izango izkio, presupuestuan teman botazio bat egin dut, eta plantilla organikoan egin beste bat. Presupuestuan kontuan presupuestuarekin kontrasanak beti aipatu izan ditugu, eta badude gastu batzuk beti gana kritiko izan gehanak, eta nagusiki bat izue, kirologiko obrarekin, eta horrak suposatu izan duen gainkostuarekin, beste zaga badakago, kritiko izan geha, nahiz errepikauko horreko argumentu duetan, gero bestetik egiten zailo garro sozialian, abezi batzuk badaudela, eta horietako da alokailu sozialaren dagokioen partida jatorrizko bat hor dago. Egia da, partida horren mendikan eraikinen guzti ditula, baina gure ustez, horreiz buelta batzuk eman berko litzezki joke, eta partida hori ere garen guk ambitzia proposatzen genuen, eta bestea baita ere, horren gestio propio bat. Gestio propio esan nahi dut, beste entiade batzuk dauzkate, euren programak, baina garetxe bezala ibiltzailua da garatean, etxebizitza politika justu eta justuan emateko orduan, alde batetik erreko etxebizitzan tenso bat uneratzeko, eta horren arabera, resulta programa zehatzago bat egiteko. Iguera bat egon da, esan dagoa, hondikan, egira da, eraik bat daitu zara, baina ikusi da, aldaketa bat egon da bat, eskaian aldaketa bat egon da. Arlo sozialenak egitzen zaigu, berdintasunen edakion arloan ere, esan partia egitezeokiak, kontua da, partida jarrita gero partida hori ejerutin behar da, baina hori gaur egunean ezegokia kontutan hartuta eta ere, berdintasunaren gaiak, beste esango lehen garrantzirik ez zukan, garrantzirik azen justizio baten gutan egia, bakigu, gutxe bat ere berdintasun politika aplikatzeko duan, dikula, iruditzen zaio garen ere, eskainean dagoen justizia ondi horrek ere eraina daukala, eta partida bat nintzat, egezik berdin zurren opinionez, nahiko duke, eta partida horren ejekusia ez soilik gauza teknikotan, bezik eta orokorrian ez. Eta gero gainitzean, ikusten dugu baitere, inguruan inguruan, eta hau inoiz plantartu izan dugu baitere batzoretan, esan dut, arlo bat. Momentu honetan herria, prozesu batean gaude, iantolak eta lorkorreko plana osatzen den prozesu botan, eta hor, baduzko berimo batzuk, daudena egoera nahiko, esangoet, berezinean, ez da bat segune guzti hori. Segunean ere, zera bat egon da, bide bat, lur guzti hori gazkainean Kutxabanken eskutan geditu dira, eta zati bat denean, batzela batzuk saldu egin dira, eta justu bat biztua, revizio bat eskatuta da, gare bat, eta revizio egin guentan, zati bat ere itxire egin da, eta ere laborien konpontuko gara. Hor dago. Gure zaigu partida bat egon politzakela baita ere, eremu guzti hori Kutxabanki irostiko. Zeratik, azkenean, horiek momentu hondan jarretza pribatuko lurrak izanagatik, herri honen garapenari erabat eraingo dioen lurrak dialako. Gure filturra zein da, gure filturra da, lur horiek, ez dakit, ikuspegi edo helburu espekulatzaile batekin kanpoko hirugarren batek erostia, eta hori, torrizun urbileako udalkientzako hipoteka bat izatea. Egia da, egun udalak ondik mortarako ez daukala proiektu zehatzik, proiektu horrek ere abeztua ditu, deskontaminazioa tarteko, hori egia da hor dagoela, eta hori hortikan deskontaminazio proiektu hori da bezala emateko hori egia esan da. Bai, hala da, baina iritzen zaigu hori interes publiko lurra izan daitezkela, momentu honetan Kutxabanki horiek salgai dauzkala, eta hor inbertsio kantatu beharko genukela, lur horiek egitzea lurreko udalak erosin dako dituzkela. Eta horrekin batea ere, badaukagu beste arazo bat, eta hau beste arazo bat,
zintian, monitorak bota dira, gaixo daude, eta horre iritze zaigu gaur egunean inzertidumbre handi bat dago, lur jabe zuratuek pinua botata gaur horietan mendikan, ez daki ezer egin, gu garbi daukagu, eta aitortuta jarduera industrialako egurra beharrezkoa irutzen zaigu azkenean beste politika bat eman behar da, oso politika bat eman behar da. Hori garren metean monokultibaren aldeko apostu bat egin zan, horrek ekonomiko bide etekin izan ditu, baina gero ikusi dugu, zer gertatu zaio, ez? Horra berdina, gure iritziz, etxingune guzti urtan dauden lur horiek, lorrontara bat badakau, prehistorikotik hasi eta meategiak eta irutzeko eta hor, lur jabe pribatu horiekin egonik berdala, eta gizanezko behintzat, lur jabe pribatu horiek, lur horiek erosin ez daizkiela, eta titulari publikoan jarri, eta esaten nahi nahi zen bezala ez gira beste munduko kantidatetaz hitz egiten. Horrengo aldo horretak egia da igual, esan egiten bezala ez dugula negoziazio prozesurik, eta gero bestia daukaguna baita ere, batez ere aurku batzuk egirakoa, hori ere, Jordi berritzenekoa urtero komentatu izan dugu. Jordi berritzenen eskubide osoko kide zestoa izatiek, honen hasieran erabaki hartu zen, eta gu bestu esaten garapen agentzietan parte hartu berriztegunik, baina betu ditu esan izan duen bezala, gozabak garapen agentzien parte hartu eta garapen agentzi hortan eskubide osoko kide bezala egiten dugun ordainketa horren retornua aztertu ematu behar dela. Ejerzizioa amaitzen denean, guk egiten dugun ordainketa horrek herri hori zer retorno suposatu dira. Horren arabera, horrengo ejerzizioa behar agertu. Horre ikusi du kutsune bat gaur zentzu hortan, eta beste belarko egiten, eta gu zentzu hortan ere, ordaintzen den diruko guri hori ordaindu izatea egin, lauren egokia behar dugua, ez dago garbi izan duke, iraurki berritzen, garapen agentzia iraurki izena dira dokumendikoki zer esan egin botoratuta, gehiago da azpeiti askoiti earen, esan dezagun, murarako, zestuko murarako gain, hori horrek ere bat. Estatu bat horitzak ere, eta inzuzen agian, horko diru parte hori egin esan duten beste moietara diratu beharko dituzue da. Horren horko garen emandako argumentu haintzat hartutatu, osatu da izazko nago. Nik oso batzuk puntuatzea da. Etxebizitzan kontuan, esan degen ari da, zensua, etxe dutzak, oain egun hogetan gaina prensa nahi garritatzen lege berri bat moldatzen nahi diola, etxe dutzai impostuak, historioak jartzeko, intentauaz merkaura ateatzea etxe dutz horiedanak. Eta gubilera batean, gubilera batean da, uste, provisioazio udazken aldeako legean baitago, eta noain zio fase batean bari, izan aportazioak eta gozo eran egiten, eta beti idea azkenekoa dek, etxe bizitzei ematea bere zerbizioa dela etxea okupatzia, ez nola baita, eta orduan, etzakit zemateko eragina izango du, baina udalai, bai eskola hor erramienta batzuk, nahi behar nahu tema horretan lan nahi, izan nahi. Eta, pixkat hori hortikan, berdintasunan kontuan, nik uste pauso gutxi mandeula eta pixkanak abagoa zela eta konkretu bihar goizian bilera basakau, diputazioko gordabiltzan teknikoakin, eta pixka zestuan tema horretan pixkat gehiago zeratzeko. Gendala gutxi dion gaitu lehen, bastien konkretu konsiliazioai buruz eta jornada bat egin da protokolo batzu sortu galaik egintzat instituzio mailan, porque enpresa pribagoan dago handikan, hortikan zaila guztia, baina, egintzat instituzio barruan bizazio zertan aztie bidea horretan. Gio beste tema, zein duan eta basuen problema eta zaurek,
baina nioen azkenean nire esan zentrauko nioke irargi berritzen eteman. Irargi berritzenen kide izatia, guk apustu bat egin, iruditzatek oso apustu importantia dela. Eta retornuan kontuan, gauza bat inmateriala dela, nola kalkulatzeko jartzen 40.000 euro ze etekin ematen joan. Zerbitzu batzu daude, bai enpresa munduan, bai ikasketa munduan, bai enplego munduan, bai asesoramentu munduan, zenbat enpresailia hor parte hartzen, estadistikarik hau daude, eta nahi iruditzezat, 40.000 euroiek oso ondo inbertitu dazkaula, porque zestua egotia kate horretan aspekti askotik egin, konsideratzen dugu oso importantia dela. Bada gure bilatzen azizkio gure presupuestotan beste zenbait partida, retornuei bila azizkio da nahi, bizka zaila izango ditzakena justifikatzea, baina hortxe gantzen zin, ez? Baina guri iraurgi iruditzazako tema bat 3 urte pasaikeu da oso fuerte dikuela, beste esperientzia handiak eta marrute baitue, eta horre gotiak bai gure sozioekonomia generalien hartuta oso bere etekina ateatzen nahi gara. Guk ez deula udaletxean ikusten zen enpresatan aktuatzen nahi dian, zaktazio konkretu nahi dian, o hemen lan zerbitzu hau endala gutxi jarri danetekan ze etekin egin ateatzen, o ez. Baina, guk hori defenditu dugu eta defenditzen zaiko dugu posizio hori garbi da gau. Miretzak izozen komentatzen dugu nuan, morka, Ez, nik bagarrik, aipamen bat, zaitea pixat, atentzio, gauza zen, duke pixat, zaite bat, rekonozitzoan pixat, esan dena, me gusta zitio zea bat, bi ogasun batzorde izan ditu, eta harritu behar dugu, eta nire usta ipau izan dutela aurreko urten batian, atentzio imantziak, legislatu nontan, izan aurrekontuan onarpenari, itxiranien, eman den zahaz, gauzen aurkeztu bat, eta bigarren bidean inberitzenen, zeu proposamenak aldeko ziala, izalegi proposamen izalegi ogasunien berta ipatzea, zera baten bidez da, harritura sortzenak esatiak esan dekena, bidea horretan proposamenik egon. Eta hori izan den, diru gehiago jarriko zentukela egin duako, besteako, hori plantea dute, unertu ditzen esperientzia nua etxotezean dire, beti izan dek, ogasun batzordetan planteamendu hori dituk zertan, bai aldoatetik, bildu, bagoaz, ondanian HB, ondanian zen, PNV, aportazio egoskin, bere ekarpena egoskin zen, onartu gituan, konzitu onartuko, batzuk onartzen ez dut zanez, eta aldezka, PNV ondanian, gaur guztetan HB, PNV, bagoaz zen denean, behi proposan egoskin. Horkenikak, atentzio hori emantziak, legislatu lontan, kendu trakaso urten batian lontan beste dutan ez da alabik izan, azken honetan ez tek izan. Duan, arridura sortziak izan dekena, eta bota ditu, TS-eko eremu erostia, eta beste, hortzale, jutzete hori inbertziala, ogasun batzordetan aipau, o bestera batean, idatziz, hori zare, egon da aukera egin alizateko. Oso zailetak ari izan dut. Ni konbentziutan izan, aurrekontu urrengo pleno hartuko ziala, garbi, horrela espezi komunikazio. Garbi izan dut, uste, plenoan hasieran garbi ditu dela. Gu konbentziutan gara, aurrekontu hartuko genitula, urrengo, esto plenoan. Entzagin komunikazio fazen izan da, guria zenigo, zeuden hartukoa, izan da, entzagin. Ogasun batzorren, ez direk, izatek, azkenean, organo ejekutorio, gobernu batzordiarek, eta gobernu batzordiek, suposatzea gobernu politikoan, gobernu batzordiek izan da, ogasun batzordiak, teoria, batzordean azala, batzorde informatikoa, horrak izatu. Konbentziutan, urrengo plenuan, eta gero nola, plenua bere, legaliotan izan dian, era aleatorio baten nola konbokatzen dian, eta berez plenuak zestuen historikoki, hilean azkeneko ostegunetan izan, eta legaldia ziren ala erabak izan, hori ez da bete noiz egiten, nazioen plenoa noiz
izan zen, nola hilabete? Gorka, izan dek, pixkat, dinamika desordenatu. Azkeneko plenoa hasi izan zen, nola hilabete? Ez, izan zen hilabete. Horrez, izan nahi du, legealdia hartuko gain nuke. Batusak aurreko legisatuan nabeitzakoa izuzko, agar gile bitezan, begutzak, agar zeinan. Azkeneko plenoa izan ondara hilabete. Eta erabakile izan eta beste bat, basaude bete, hilabetean behin egindako plenoa. Eta horrez izan nahi du. Ez dala jarraitu, ez jarraitzu horrek zeitek. Pixka bat, erritmoa erabat desordenatu. Orduan, oso, izantzak argi-argi iruditzen oposizio bat, pentsatzen egotea, aurrekontuak urmo pleno onartu guztiara. Flipauta ditxok. Nire bai. Flipauta ditxok. Ez dituzte gura gobernuareko danikan. Ez dituzte gura gobernuareko danikan. Azkenean, gobernu batzordean, ez dalako hau gai hau ikutu ere egin. Inoiz ez te tratau gobernu batzordean. Inoiz ez. Tratau. Inoiz ez. Ogasun batzordean, aurrekontuan da beti izan ditu. Ogasun batzordean informatzeituk, ogasun batzordean egitetuk plantamentoanak, da jutetuk, plenoa, gobernu batzordean paragrara egiteanak, indizan dira historikoki aktak onartu. Ez barkau, gobernu batzordea ikbeitzen badak, udalegi egitze bat dina, gobernu batzordea organo ejekutuzia plenoaren ondoren, eta gobernu batzordea izenak esaten bezala, gobernu batzordea, gainuntzeko batzorde guztiak, baino, botere gero zeuka, eredutorea dago, horretik esatik, gorka, eta arigarreta iruditzen zate, oposizioako bozeramaleari ez esan izana datorren plenoan dago aztik, aurrekontu onartzea, eta beste hilabe gaina, eta gero, legaldetan gertatzen. Horretik esatik, eta hori daik, evidentzioa. Eta azkenean, gero kontu da daik, gobernu batzordean ere, azkenean, alkatik ezuan egon, eta horrezanean guztilegin, eta ez zagizen izio egin hori planteatzea. Baina, egina dek, normalenadek, hau, gobernu batzordean. Ogasuna batzorde informatiboa, eta gobernu batzordean. Ogasun batzordean, etzait hartan jasotako. Zuen representantia Xuxuaregi gaur etxer hemen. Ez, txinan ziu. Eta Xuxuaregi behar esan zein, plenua, hoeta baten ekien basan, egon gozala. Da hoeta sortzian ekien basan, ezin txala egon, eta behar pena bat ez egiola, presupuestatako plenuan ez egokia. Itzo hieltxek izan itxo. Da, baina, gauza bat izan guzuet, aito Xuxuaregi gogasun batzordeko kidea. Ni nau, oposizioak bozera malea, eta ni horretik nau gobernu batzordeko kide. Hau logikaz eta politikako legean ala gintzen duelako, eta aurrekontua udara dukian zehar onartzen ditun legeri importantina izan da, ezinbestean gobernu batzordean itzen berrego gai gabe, baina eske hori instituzio guztitako kontua da. Beste kontua da, eremu teknikua ogasun batzordetik ikatzea, baina eske organo politikoa da gobernu batzordea. Perdón, horregatik izan dizu, eske, bale? Eta nik uste hau hori badala maila baina ondori hori bat, erritmo hori ez jarraitzearen ondori ditako bat, jaubea dekura, eta horretik esan dut, eta aurreneko puntua gitziten hasi ganean, horretik arribura, puntuan hasi ganean. Normalian, hilabete batzutan plenoigan estengen izan, normalian alkarrekin agostuta izan dek. Otemaik etzolako, tema batzu esatu oztenak ezintzialako pleno horreta sartu eta ez da eseko estela. Gumentatu izan dugu hori, legealdi hasieran eta plenotan historikoki pleno bat ideko azken ostegunetan egin izan dian bezala, legealdi honetan, hori pixka bat esantatu indala. Eta egunean, hiruilabete gero izango da. Hiruilabete behin gana... Esantatu gara, askotan itzen gara, ibaldaka guztiak erantan esentzaka behin gana oso gauza kuriosu gertatu izan herri hau, daukan biztaneko kopuru batikan, hiruilabete honen bide betzukak plenoik egin gabe egoteik. Eta baina, hiruilabete detetzagoa zelanenak gero pabizatu ginen, hiruilabete detetzagoaztik plenoak egin berazio. Bestela, arago eusketa badagoela, eta hola iman behar, hola izaztea. Eta behin baino dioetan egon behar hiruilabete plenoik egin gabe, konez esan, positiboa, ostentzak. Ez dibetiko. Nek arrazoia bago. Hiruilabete plenoik egin gabe, eta hori gazkarik eta udaletxeko aktan egutegiak egin. Bale. Eso es ala. Bale. Pordon, botazio pasako. Gero, indituren gauzakin, que garapen agentzilek bueltan, zuzen estadistika epatu jo denik estadistika epatuko izkit. Gure esate dituren gauzak esaten dizkigu bestea adibidez.
langabezia tasa, ezta? Suposatzea garapen agentzia batek ere, herri baten langabezia tasan eta herri baten garapen ekonomikoa mintzat ondu beharko lukela. Eta estadistikak aipatu ditu, estadistikak ere termino absolutotan eta relatibotan aztertzia bere arresko bazekoa. Estadistikak ere aztertzia adibidez, legaldioen hasieran, eta pasakinik hau ez da, udalaren eguneko erantzukizua beste faktore asko dela. Adibidez, azpeitiko langabezia tasa, legaldioen hasieran, izan zestu honek bi, hain zuzen ere, iraukin beritzen enteak, argitaratutako, 2018an argitaratutako estadistika da zen, aipatu dituketako. Zestu honen bi punto, ondilagoa. Gaur egunean, azpeitikoa da, zestu baino, bi punto txikiagoa. Zan egiten da, maila hortan, da langabezia tasa. Langabezia zan egiten, eremu oso importantea bat. Horregatik esaten dugu, hori da beste, horregatik esaten dugu, retorno hori, aparte gana, ez dugu aztertu, ez aztertziaz gain, ere, datu batzuk, datu makronik deitu nahi bezala datu absolutoria, erazte dukedak ez hori izateko, zestuak garapen agentzi hortan egiten duen esfortzu ekonomiko horrek, retorno hori ez duela izan. Hortik aparte, eta autortuta goza batzuk interesanteak garapen agentziak badauzkada, orientazioa, legu berria, gaztien inguruan ere, proporzionalki azpeiti eta askoiti programa horietan izan duen parte hartzea etako gazten inguruan eta zestupu da, oso diskonpensatua da. Orduan, zentzu urtan esatek ere, besteak beste programa horiek egin bat generatu gehalako, handa ez hemen, eta horiek bere garanean esan izan genuen. Eta gero egia da, azkeneko zati honetan, zerbitzu bat honea ekartzen segatu gara, hastian, maiztasun jakin batekin. Baina, orduan, hemenko hainbat gaztek bere programa horiek jarretzeko zestutikan area jondar izan duet. Eta orduan, horrezan egiten zentzu hortan ere, oso deskompensatua da. Eta gero, importanteena, guk behintzat, ez dugu azterketa horietan parte hartu, eta guri azterketak eta ezagutzen guk nahi gehiagoa. Bai, ez dakatago hau. Esan egiten, guk beti ezigitu izan dugu, berrota malo €1.000, gantzen bizkilo, iaurki garritzen ni. Ziereko zien esortuko, hori dana, eta guk beti izan dugu, horren retornoa, eta hori plenotan komentatu izan dugu, eta gero izan dugu, gorkak ere behin arrazoia eman izan diu. Esan zuertan, segitzen gaitu dirutza ordaintzen nahi bat dinbagea. Gutxien segin behar duguna da, honen tornoren inguruko azterketa bat. Eta gero, esateko bidu, merezi du, egin duen azterketa baina arabera, onura hau jaso, herri honek, hau ordain dut agera. Hori, hau, hemen, baina ditan izan izan dut, baina barriga, gorkak ere, gorka behak ere, adierazi izan du, behak ere, zalantzat bidea izan da, ordainketa hori egiteko duen. Hau, Inesan izango nuen zantek. Hori izan zen. Orduan, eta gero, eta hau ere, eta gero izan behar, eta hau da, azpeitiko alkateak esan dagoa. Zesto, iraurri beretzen esartu zanean, sartu bertzala, eta nioa korroni itzala baina, 2 urteri ordaindu gabe, esperientzi piloto gisa. Hori izan zaigu, orduan, esan dauka sentsazio hori. Eta, gara, hori ikusten. Berrotamako €1.000 biderla hori egiten garen nahi du, eta ia horrekin bezala, arazi, zigareko eta abarri ordaindu izan zaien diruko berrien da. Hori, gobernu batzorde bat ere... Hortia pasatzen hasi gehiago. Hor pasatzen hasi gehiago. Hori zaten, hori konetzen bezatzea pasatzen gehiago. Pasatzen, arazi, ziok... Arazi, ordu zituzun, ordu eta namagoan, ordu izan jarri. Ez da nervioso jarri. Zerbitzu batzuk udalgunez zauzkanak eta guk mantendu nikeunak entenitu deulako importantia zela mantentzia. Ziadeko bat, bendizan eta arazizaka konsesio bat eken berri lokuta aparte zerbitzu baten exactamente eta zen da problema arazik dakan esleitenagatik, porque arazien esleitena fundazio baten baitan da problema zein da problema lehen esan ditena turismo bulego azian mitxia problema batek €1.000 favorez problema da irakurtzen ez? Ziadeko eta arazi. Esaten ditena bakarrikan da
instituzio batek eta udaletxe batek beak gastatzen giroan fiskalizazio zuzena egiteak zentzela eta ez dala egin. Eta bereziki esan dut, bereziki zehorran da nahi eta esaten dutena da, esan xeadetik eta arazinak goza bat da esleipen bat eta claro, esleipenatik aparte esleipen bat zerbitzu ere odantzen zizkio araziri. Zerbitzu, bai bat turismo bulekoa. Xeadekori bezala, eta sozioekonomiaren batzordearen martxa erekiko ere kritikoa dira horretxean dira. Ez dago fiskalizatzen herriko beste emat eragile ez dago fiskalizatzen hori nik zuen barruan informazio esatia da zuen bakizu eguneko honen objektiboa. Pero sozioekonomia ditzen diztetu datu horiek anaztertiku. Sozioekonomia iraurin jarripena anin izatzen. Beste gauza, retorno hori, nik epeti zen den hori, epe luzeko retorno bat. Izango hiru lau, sortzio bi, gauza hori, datu horietan itzin ditu, sozioekonomien itzin ditu, sozioekonomia batzordetan. Arazina versus, nola ez ez? Ziadegona berdin. Eta esan hori, ziadegona hori airetuk zalantzan jartzen jarrekin ditzen o haren retornoan, non eta gizuen urtian dut hemen lanien, eta ez precisamente PNV kontratuetan. Ez, basaki du. Esan detenak irauke berretzenekin batean, udal honekin beharko dutela, agentzi ezberdinei, aholko agentzi ezberdinei egiten zeskinen ordainketen jarraipen zehatza. Eta nire iritziz, guri iritziz, ez dara egiten. Lehen egin bezan bezala, eta basezea hau baina, iritzi bat, eta iritzi guzti ditu, errespeta garaileak. Horren lasai, ez nervioso jarri. Gauza batzuk esaten, eta gauza ditu egitakiek eta alaitu. Eta gehiago izango, egana garaten agentzi eta eremu horietako hartu honek behaiek etorrotako gauzatzen. Horren zen ez dut. Bueno, eta itokuzak, eta gauzak itzintzak, politikaz, eta herriñaz, eta gauzak zehatzen. Jode da. Porque argita garbizio, sozioekonomiako batzordian, zuen representatia beti ondala, informazio guztia eukidula, bai papelez, bai ordenadore bidez. Bere kritika gorren dituk, bere ekarpenak gorren dituk, bere exigentzia gorren dituk. Eta usteik, denak konkiu dituela, baina DPA pa esatea. Eta hori esatea, ez da gaulaten, seginetuk izanela, irentzatek, gauza oso ezberdin dituk batzorde batien, gauza besteak, porque hain hau gure ordezkaretan batzorde horretan indago kritika berdinak errepikatzen, baina ideak otan, eta esan da baten ditu benezka, eta hori entzina dizu eta hori bormatu entzina dizu. Hain hau alusinatzen, esan udal honetako inungo orgatutan adibidez, este gaztertu, bueno, lehen esan den datu hori adibidez. Hau da, garapen agentzi bat, hainbeste 1.000 euro ordaintzizkio, eta alata guztiz ere, langabezu tasan, eukideu, adibidez, beste kontrako bukatuko jasua, bajatu Europa guztia, baina azpeiki eta beste herriak konpartizak, langabezi tasaren norabidea, hori adibidez hain dauk esaten, gauza horiek ez diala aztertu, batzordeak, esaten dena udaletxe batek intervenitu egin behar dula. Eta gutxi denez, batima daude inglize batzuk erazte digutenak, diru hori ordaintziak, adibidez, langabezi tasaren indiziak, etziok erabaikoriak eragite. Orduan iberko dugu, azterketa bat. Zergaitik ez, eta gero beste bat, lehen esan detena. Azpeiti eta askuititik irauki berritzenen programa horietan parte hartu duen jende kopurua eta zestutik parte hartu duen jende kopurua oso deskompensatuek. Eta gu, era proporzionaren utzia bukatzen favorez Eta gu, askoiti eta azpeitik bezala xe batzio iraurri berritzenen eskubide osoko bide zaia. Eta gero, ez gaiko beziko duplizia eta zitzeiten. Beste ere mugaten pasako baina gerako, baina giztu horre duplizia batzuk eki ditugula. Hori bakarri iritzi bade. Usteik hori, sozioekonomia batzordean esan duzun bezala,
kritikatu duela Beniterrero, eta hemen ere, kritikaritik errepikatu, galestik gabe. Bueno, entonces, jarri. Azpentzian Pablo zestuen egiten egin dago lantzen hau ditu, Beti ditu, iraurki gari komandu, iraurki zer namak izan, zen, iraurki, ez? Izen komuniko, iraurki gari zondo, ez da? Nik uste, ja tematikan desbiatzen hasi gara desente, eta ordon bota behingo jo. Aurrekontu egon hartzen alde? Galdera, aurrekontu zein du, aparteko eta gai. Aparte, bai. Aurrekontuen alde, plantilla organikoan... bueno, bai, barka. Kontra? Vale. Eskerrik asko. Bai, nervioso pentsu egite. Atzeten jugu bainako zitzatua. Bai, plantilla organikoan onartzian alde. Hau bat ez hor. Plantilla organikoa eta lanpostu zerrendan. Plantilla organikoa eta lanpostu zerrendan. Orduan, hori geho jendea hori jartzekoen, eta horreko plenoako behin-behinekua izauke onartzia. Hirugarrengo puntua, 2018ko aurrekontuaren likidazioko komunikazioa. Zestuko udaleko 2018ko aurrekontu likidazio onarpeneko udal batzarrari kontu hartzailearen komunikazioa. 2017ko azaroaren 7ko diputatuen kontseiluaren akordioan, Gipuzkoako toki entitateen aurrekontu egonkortasunaren eta finantza iraunkortasunaren alorrean finantza tutoretzan eskumena garatuaz 2018ko ekitaldirako aurrekontuen jarraibidea onartzen da. 1 eta 3 erregla betetzen ez dituen entitateek planaren ordez kontu hartzaileak sinatutako komunikazio bat aurkeztu diezaioketela udal batzarri esaten da. Kontuan izanik 2018ko abenduaren 31ean Zestuko udalaren zor bizia guztira 2017an likidatutako sarrera arrunten 0,82 dela. Kalkulu egiteko 2017ko abenduaren 31ko zor biziaren zenbatekotik abiatu gara indarrian ziren eragiketa guztiengatik abaletatik etorritako arrisko barri. Emaitzari gehitu zaizkio hitzartu diren eta erabili gabe dauden eragiketak eta 2018ko aurreikusitakoak eta kendu zaizkio 2018ko aurreikusitako amortizazioak. Bestalde, aipatu behar da azken urteetan Zestuko udalaren zor biziak berantzako joera nabarmena izan duela, norabide berean jarraituta 2024an udalaren zorra zero izatera iritsiko delarik. Gehitu behar da 2018ko aurrekontuen likidazio honetan egonkortasun gastuaren arauak ez betetzearen arrazoi nagusietakoa inbertsioen atalean gehitu diren ekintzak dira. Ekintza hauek 2018an bakarrik izango dute eragina eta ez dute inolako kargari suposatuko etorkizuneko ekitaldietan. Azkenik, egiaztatu daiteke Zestuko udalaren finantza iraunkortasuna bermatua dagoela egun ditugun datuak kontutan hartuta. Hau berri matia gaztekan. Laugarrengo puntua, udal jabetzako baso pista eta biden erabilera bereziari buruzko ordenantzaren aldaketa. Carmeloi hau komisioa tratatu genuen, konturatu ginen ordenantza horreki itxakoan, urte betakoan marki hau, 2017ko ekainaren 29an aprobatu genuen. Hemen daudela 8 tonelada jarrita gehienez, eta 3 ardatz baino gehiago kamionak ezin da pasa. 3 ardatz artetan, 3 ardatzeko kamionak eta 6 tonelada arte iristen dira. Orduan, gure proposamena zen, hemen jartzen duena, 4. artikulua jartzen duen alda kamionek muga hauek errespetatu beharko dituzte, gehiengo abiadura 30 km/h eta gehienezko sama 20 tonelada aldatzea 26ra. Hori da 3 ardatzeko kamionak daukaten maksimoa. Orduan, huiz esan, gure kontu. Alde? Bai. Onartua, zerrik asko.
Bosgarren puntua, kiroldegia handitzeko eta birgaitzeko obrako kontratuaren aldaketa. Bueno, 2007 bukaeran, 2008 hasieran, lanak hasi ziren, helburua, adjudikatu bizita izan zen zeitia, bengo gimnasio eta eremu hori bintzat berreia eitia, betik eta goraino, igual sartu, areto berri batzu sortu, teketiak, komunak, asensoriak, sortu ziren. Eta, aprobetxa hau izan zen, jake bota izan eta zulo bat angeliu zen, plantea hau izan zen bai pelota taldetikan, bai kiroldeiko altunan partetikan, nolaite unia izan zitekela frontoian nolaiteko lan batzuk egiteko ez. Eta orduan, lan batzuk intzian, urte hori itena izan nahi, ez lehitu, obitzarriak izan ditzagun egiteko, eta horrek bestiak beste gauza batzuk da, horrek beste eta horren gen lan batzuk, suposatu horran gehikuntza bat ez. Orduan horran gehikuntza hori, adjudikatu zen horra diferente bat nola zen, plantea hau izan da, eta legia gala sartu eta alabainetze, nolaiteko kontatu berri bat egin ahal izatea, egin berra ez. Orduan, ikusi jaz, lan batzuk, frontoien inguruan, gero aipau ditut, zelan izan dianak. Orduan, kontatu behar da ahal izateko, udala arkitektuak, udala arkitektu ez kasuntan porrako arkitektuak, ikusi ditu, bilak badala, gaizkai, zatitzen hon, obra horiek, nahin kostu hori, nola baite akreditatzeko edo proiektatzeko, hori ditzat jasotzeko ez, zelan dian, kontatu berri hori alizateko ez. Idazkaiak bere txostena egin izan zuen, eta bi txosten horiekin, kasuntan UTI, Alpina Horia Renova UTI, pasazitzakon proiektu horren aldaketa hori aberdeak nola zenbatien baloratzen zuen, zenbatien aurre ikusten zuen, obra hori egitea ez. Orduan, emantzitzakon naha zen buru zainez, baina uste 2006 piko zen lizitazio hartzen zuen zenbatekoa, haren inguruan, egin dia lan behigarri horiek zenbatien baloratzen zituen ez. Orduan, baloratu du, ari bat bezala, izango baja bat gara hartan, lau koma bost inguruartako baja bat intzaun, orduan promotora, Gobernación Urte honek, pasatu du da etxeai, egintzakon proposamena, eta proposamen hori da, hor suposatzeu, lan gehigarri horiek 9,86ko gehikuntza bat, ez? Obra hori gaur, ze obra izan dira, o zertan gauzatzea 9,86 hori. Lehen esan den bezala, basikamente da gehienez, algo hori da opinionez, aquí beste gehikuntza bat zegoen dira, kasu honetan esan zen frontoi da opinion, esan bat, 9,86 hori zematien monolatzea, ejecuzio materialen, izan bantzateke, 11.000 euro. Bai gerenuz industrialak eta IVA kontu hartuta, izan bantzateke, 150.000 gehikuntza bat. Hori zertan gauzatu da, bai komisioan nahi pauzan, frontoian inguruan, izan hori ezken lanak, ezkerpa eta arrela, bentzian lan guzti horiek, 81.000 behatzen, 19 euroko importe bat suponditzeu ere. Frontoi inguruan esaten nahi zenean da, beste horrakin zeikusileak edo dakena, baina azkenean sartu dianak, basikamente horre jarri zinean estruktura metalikoak eta zinean jartzen, frontoi inguruan frontoi bat iteun une hori izan horre intzian etzan aurre ikusten, ezin izan zen aurre ikusten bezala egin, frontoian atzertaldeko tetsuan da aldaketa batzuk, lan batzuk inberi izan ziren ez. Eta horiek beste batzuk. Antiko egon ez dituzten.
Lehituak eta lehiko, aldau, obra intzanean gaur ikusen aizia eta zenean, lehio batzuk kendu itzian, jarri izan zian, tetsuan fronteiko lan egiten hasi zianean, azken batean arrisku hori ikusen suelto zauden batzuk, horiek kendu gara izan zian, horako lan batzuk izan zian, horiek 15.000 zazpi euro kostau izan dira, ez? Gero beste 2008 da berta boste euro, beko pistan, pilotakiek eta entzianean, pilotatzeko da, kata batzuk indara esatzen, horretzen, azkenen graderio inguruan inbertzean kata batzuk, kata batzuk pilota inbertzen, graderio inguruan, eta hartu zian tenik bat, zehaketzak gara, ningo soporte egitzak gara, eta zela hueko zen. Hor kata batzuk gintzian, ikusteko, benetan han pilotatzea zeo, no ez, azkenean batean, erabak izan nintzola pilotatzea, eta beste leku batean pilota esan zen ez, deharri bolitzen nian, bota zanean pilotek zarra zangoen dugu, azkenean azaldu zen, mundu zar bat, hundi bat, behian, igo gailua, eskailera zikosten puntu arabatzun, bota berra gontzan, eta horre egun desente juntzian, 8.000 euro kostatu zen, ez? Beste gero proiektuan aurrekuste etzana, aurrekuste zen, baina etzan hori ikusi gero obran zen, bai intzanean kanpoko fatxada ventilada behitzen hori jarri izan zenean, goiko partian, frontoi gaineko alderdi hortan, aurrekuste zara txapa, ez nago zego txapa, pintau barri egiten. Eta ikuste genduen etzala arremate nahiko itxusi gatzen zara, eta egokile zara beste urmako intzan fatxadaren pertina jarraitzia ez, eta hor 19.000 behatzen da bat 6 euro gero gaztau zian. Kuadro elektrikugare aurrekuspena ematasuna, baina kuadro txikiloa jarri zen, pentsatzen zalako zera batean, zera guztiak, hiru erengo zen frontoi, edeko kantxa eta separauta zaudela, eta azkenean danak lehen zentralizatuta zegoen leku berdinean, eta kuadro hori aurrekusten zen ondorio jarri izan zen, eta beste zenbait lan izan dira, kuadro hona zen da, 8.000 euro, eta gero gainditzen beste 16.000 euroko lan batzuk indian, trinketian indianean etzen tetsuik etzen aurre ikusten, eta tetsu bat jarri da, detetore batzutzago regila batzuk jarri dira, behian aldamilo bat jarri hori zen bajante batzuk egiteko, eta lan batzuk, 16.000 suma honek, behatziko mala eta 16ko porcentaje horrek, da berta 15.000 euro sumatzen. Orduan, plantatzen hau batzaren hori da, garaietan utiakin sinatu zen kontratu hori aldatzea porcentaje honetan, porte honetan. Lan horiek, barneratzeko, egin dira lan horiek kontratuan barneratzeko. Bueno, de nuestros áreas. Claro, se me ha ido la es, bueno, creo que ya gure hasieran, hori garbizioan handi eta kirolde horrek berritze bat eskatzen zuen. Hori bukaezina da. Hori hartu zen, eta lehen hori dutik. Bere garaian, hasierako bizitazioan, azken egilean, bestia beste, esan gindulako, eta azkenean irutzago da politikan, eta kudeaketaren ezinbesteko arloa da bat behar izanak kuantifikatu. Esan nahi barekin. Herri honek hor egitela hor bat, egin behar zela erabazara kiloa zelako kirol ekipamentu hori. Baina, benetan, kirol ekipamentu hau hasteko zenbat herritarrek erabiltzen dute. Bertan moden instalazioak erabat optimizatuak aldaude. Gaur eguneko zestuko herritarrei ze kirol eskaintzen egin behar zalde. Iruditzazago sukaldenan guzti hori etzala egin, gero egila da sukaldenan guztiena perfektu baten egiten
ikusten hor, gabezi bat egon zara, eta guk hasieratik esan genuen iruditzen zitzaigula aurrekontu handi bidean sartzea bildoa zela. Iruditzen zitzaigulako aurrekontu horrek herri honen beste hainbat behar hipotekatu egingo zitula. Eta gero egia da, hor bazola beste faktore bat, beste aldari bat, eta zan, aldundiak ingurtez behin ateratzen ditu, kirol ekipamenduen inguruko laguntzan, azkenean aldundiak, egin arabera, baldintza da, aldundiak jartzen duen, diruko buru berdina, udala jarri behar. Egia da, aldundiak, partida horretan, gehienez jartzezaren dirua, partida horren arabera zan, 6.000 eurokoa. Eta orduan, hasiera batean, eta horra da, milioia eta berrenusan aurre ikuspena, horri bezak eta barraketu dut ezkila. Orduan, kontua zintzen da tanian egitean bezala eta beste horre ere begiratu. Orduan, hasierako aurre ikuspena zan, eta adarik aurre ikuspen horrekin esan genuen, horrek ikasten ditu baina, iruditzen zitzaigula, diru gehiagik gastatzea bildoa zela. Besteak beste, kiroldegi horretan orduan sartutakoak gehalako, eta badakigulako kiroldegi hori saturatuta inoiz ez dara egon. Zikinduta, ekipamentu zehar, zaindu gabe, note, abertzen ez dira lentaz, zarkuzat zuek, hori hori jakineko zan. Baina, azpiegitura bezala eta zeukan volumen bezala, egia da, segurako ampliazio eman da, eta berriz esan da, ekipamentu horren berritze bat eskatzen zuen. Gero zebertatu da, hasierako aurrekontu horrek sekulako gehikuntzak izan ditula. Eta gure ustez, izan da, jarraipen eza eta gure gata falta egon dalako. Imprebistuak egotea normala da, eta imprebistuak egon zian. Hormioia eta zementazioan, egia da imprebistu batzu egon ziala, eta hasiera batean aurre ikusi baina ere, hormio gehiago botak behar izan zara. Horrek gainkostuak, baina eske gainkostu eta gero kontua da, beti administrazioak, beti uste dut trampak egiten. Eta gero, kontu honetan, eta esan dut, negu garaia zan, atze guztiak kendu egintzen, eta gero, garaiatanen salatu den duen. Batez ere frontoia, babestu gabe utzi zala, eta azpeitiko eredua denukan. Izarraiz frontoian, zestuko frontoian, baina askoz obra txikideo eginen ati, frontoikura erabat babestuta utizun azpeitiko da, zestukoa ez. Iparra jotzen duen, atze guztiak kenduta, iparrako izan duen, xapla, gabizko goiko xapla, ez kendu ez, ziatek erabilgitu herri guztiak, xapla guztiak egitea. Eta orduan, horrek sortu ditu, enkostu pila bat, ezberketan batzu. Gero, estetika, eta hori egia, esan dituen gauzak, gauzak pila bat desatigazio, eta aitortuko berez frontoia proiektutik kanporazioan. Egia da, guri egitzu zitzaigula, eta totalkartutik gara esan zen, badako obra egin behar baldin bada ere mortan, gutxienez, frontoiari ere, pixkat, berritu pasara bat eman gutxienez. Eta gaina, berez gaina, esan behar da, ez lehitze prozesuan bertan baldintzetakoak zala, eta enpresei hori puntuatu egin zitzaien, horrak egotezun bitartian, hor pelota jarduera egoteko aukera. Eta hori puntuatu egin zen. Eta pelota elkartea de hori asumituzun da esan zen, bueno, eta gero, iztua izan azabara juten, zena da, asumitu egin zen horren truke. Gero horra berez, hori ikuspena esan, 2018ko ekainean bukatzea. Eta bitu mugitzen gauden. Eta gero postuan inguruan ere... 2018ko kiroldeeko horra, aurre ikuspena hauan, esaziko abenduan, hasi, ekainean bukatzea. Ordon, gorkatu. Hori, ala da, berezik, galdetu egin eta hori, ikintza batzorean, deibane beherotan galdetu izan bio, eta esango izeratik gaina, pero txapelketa baten bueltan. Eta hori ikera batik, hori ikintza batzorean hori, esan nahi dena da. Gero, egin behar nahi bat gauza, eta horri ikusten faltarenak, nabarmen, esan dut, honek izaten natxek. Egilenek, frontoiko obra horrek, gainkostua suposatu izan dura, hori patu doikan bezala, eta, guztian mandikarrik egin ginen, eta, kantxare, oso izurrako dola, baina prestasuna nago zauko, larrita ikun gine euro. A ber, estimazioan arabera... Tikatzen hori, Gero, gauza batzu gertatu ditu, eta batzuk izan zitezke, banintzek ipada, horre ikuspen teknikoan falta. Beste batzuk, etzakit zer, garbizio, gasa, lehio egin gertau zana. Alegira, ekipamentoa sartu horretan etxera, gero hartu, ekipamentoa egin ezin, gertatu konten. Hor, bizton gain kostu egon dek. Eta azkenean, gero da, lehen esan ditena. Hau gero justifikatzeko orduan, gozako zen daike, eta
partida batzuk konsela daitezke, baina ja 2 milioitik gora guda sobra horrekin. Eta iruditzen zaigu zentzu hortan, eta etortuta, imprebistoak beti egotea da, eta aurrekontuan gainditzea ere, baina iruditzen zaigu sekulako gainditzea. Eta asko izan da, gure ustez ez da, behar bezalako jarraipena eman, eta bere garaten ere, azpiegitura hori etzalako behar bezala babestu. Eta hori frontoia, nabarman gelditu da. Orduan, pratik izate, iruditzen zaigula, ez dara konpensatu izan eta aitortuta berritzeko eman goala eta herri honek ikosaion kirol eskaintza egun horri dagokien ez hobiago izan goala, baina iruditzaigu egin dugun gastua ez dagoela konpensatuta. Ez dagoela konpensatuta. Esan besteik ez dagoela 2 milioitik gora guazela. Eta 2 milioik, ez dago gudara ez dago, joilerok ez dago zekuko da. Horregatik gantzate dugu, piloera autokontratu aldaketago, ezin dugu da, onartu. Naiz, lehen esan egiten bezala, frontoidearen berrikuntzakin, eta hor nindien gastu egiten, baina ez gara egin dugu zitzegiten. Ados egon egiten, eta gehiago esan gana, geukera eskatu duen gozo bat izan da. Egia da, zuri egin da. Baina, arlo globalian, ez esko esan dut. Nik puntu bat aklartzeko zin. Zuk esanek, dana batxarek posigitzeu, filogegi hori los años 70, berroi urte pasaitu, da zegoen egoera, da ikusi ginen, da ja, legislatu ezberdinetan, handitu saiakerak, berritze batzuk, hobetze batzuk, erditze batzuk, horrego legislatuan egon nuan, dago alegin bat, horritzez, eta kampuan ampliazio deitia, diru laguntza arrozera dut uste dira zuen eskau, bertan bera geldiguan nintzen zehar ez, irutu zehar guri, izan zitekela, unean egokidea, herrientzako azpigitu hori mejoratzea, hori planteo izan diginun, egu izan dengo ezera, 2016 ustezial diru laguntza batzuk atraituan, diputazioetikan, eta hori nahi da, klaro, diputazioak ez dik esaten behar jartzeuna, 0 euro udaratxeak jo jarri dugu, diputazioak esatekena da, ez jarri nervioso. Baina, hola, baiestatzen egin baina. Diputazioak esatekena da jarri gula. Erdila, obramen, erdila, eta tope bat egin dara 0 euro. Hortik gora, gehiago bat duma, oia udara portuarek. Diputazioak batzegena erdila, edo gehiago 0 euro. Ikastorek 3 milio, diputazioak jarri txukin altzak poliportu adibez, posten dimentzioetan sartu zala, eta 5 milio izan. Horka ez dik kontra hori esan dut. Nik esan dut oso gara, matematikoki beste alde batetik behitu esan dut. Udat gutxienez, diputazioa jarretako kopuru bera jartzea behartuta dagoela, udara, kopuru bera gutxienez, hori esan dut. Nik hori esan dut, gehiago jartzea jakinean. Nik ulertu diputazioa jarretako kopuru bera jartzea dagoela, behartuta gutxienez, udara, hori esan dut, ez da ikaz. Nik esan betenakin, kontra hori izte dut. Beste gara batea... Gaski hartu bat? Ez. Orduan, 0 euro bat ezkin diputazioak, tope, proiektu bat landuan. Proiektu hori landuan, irigintza batzorde ezberdinetan. Eta ginen programa bat, azkenean, egitea, zegoek garaietan planta izan zen duen, benetan, paseon demanda hori, etzeon, zantza hori azaldu zen duen, baina azkenean, adostasun bat, egisi ginen, adostu ginen, ze programa izango zen, nola zen, aldakela nun musean, igoian nun musean, eskalian nun musean, telgetien nun musean, goian zezala musean, hori guzti adostu bat, eta hori adostu zanean, arkitektu bai, eta zuntan gaizka perosteren nahi, izan ditxagon hori proiektu hori egiteko, eta proiektu hortan, proiektu ejekusio jugua kalkulatzeko, jakiteko zema zen proiektu horrek hartzen zin, 1.600.000, proiektuaren kostua egin gana, eta bizitatuan zen kostu zen, proiektu hemen ditzen egin duen kostu hogan, 1.600.000, 1.600.000 sekulaztek izan proiektu honen kostu. 1.500.000 dehitu hori zehazteak, ez 1.600.000. 1.500.000 gara eta marri beza aplikatzen adio, 1.500.000 dehitu. Proiektua boro bitu inen, 1.600.000. Ez, gehiago da, 1.600.000 zehaztu ginen. 1.600.000 duan. Proiektu ejekuziokoa beratu zenean, 1.600.000
Nik bai, proiektua guk hemen itzen. Este goria, arazo esteko. Esplikatu hori, esplikazio eman den proiektuak ez ditugula Fernando zela azaldu. Proiektua landu genuen guk zuekin eta teknikoekin landu zana, nu jartzen aldagela, nu jartzen trinkete, nu jartzen ofizina, nu jartzen barri nitzeko gela, nu jartzen gimnasioa. Hori landu genuen, otsaila, martxuan, apirilean orlantzeko ginen. Egon ginen baita, gogoratu guaiz, oso ondo, nola kristalera jartzea zehaltea, eskari bat zuen du, hori guzti du balora zuen, hori guzti nitu irabazira, mitxun ekarpen batzuk, gure egitziteak egin horra ikasikoa, horretak batea da duen gura, guztiko. Komisioa, nutra zailo, komisioa tratatu. Osoa komisioa, gestio ez komisioa, gestio ematen gero. Gu gaitu, armaditan gaxo eta komisioa gaitu, txaten bezala erregaz, arezko konbitako konesaia zioen. Atea zan proiektua egin da. Nengo egunera botasun. Hora sartu gana. Ez bazioetik izaten egin bezala, ez gaur batea egin dugu bat. Gu hasiera dira, gure errezelo guztiak, mailania jarri egin zen. Eta zoritxarrez gure errezelo bete egin ditu. Pero ez dira, ekarpena bat, hakin hau, nire pelota, ekartu orkide izan, eta berari izan, nik nixen, eta frontoian ekarpena, egia, konatu gintzala, eta frontia aparte lantzera, etzak irudika arazioa jau dara batean, ez ba? Gure izan ditu dago, gure errezelua dago. Beti. Alegia, ez da unir posizio esan duen bezala? Eta bueno, programa, kirolegi horre programa, hemen itzen izan da, ez zuen atletiko kritikak ez ditu. Kritika bat ditu dit, kritika entzun dit. Hori esiak esan. Kritika kontra botazen duen, milioi eta zein, ez kontra botazen, itzen genuen programa. Beste egin aldi guago, esiak esan bintzat hori. Bestela jusitxo behar. Kronologia bat matu gehiago. Hori bai, baina ezin garen kritika egin ez duen, herri guztia zari eta bildu publikoki, kiroldegitan inguruan, behin baina goiotan, bere pertsa horra jatean ditulako. Eta horren gotu, tampokineko blogian eta prentsan. Hemerotik abitu beste, gazteko duen, ezaten dena, hori bezala egin. Nik ez nago izaten, itzein genduna, hemen izan dena, arkitu izan zera, hau gintzak, hori kostauan milioia zeiren, eta nesortzi buelta horretan. Eta ordu zuek botazen duen, ez. Uztaileko plenuen. Baina, apiriletik, otzailetik, uztaile bitartean, maiotan, lan izan ginen, eta jakin ginen pleno bezpena praktikamente kostua zein izan. Eta ordu botazen duen, ez. Zein joera zan pleno horren akaritan, ila da edo €1.000. Ez zuen hiloerek egon. Hasieran, aurre ikusitako zifrai, ila ibaki plenoan gai izan nuen kurioso, porque plenoan bezperaz etorri izan kontu horrekin. Eta bestela ikusten egin zeo, plenoan bezperaz izan egon, plenoan bezperaz izan egon, ikusi gabeko zeak ez dizio kalkulatu, inkluso ikerak beza ere aplikatu gabe, ahaztu ingaitu eta orduan Ibakik ez da da hola. Ibakik bezak kontu etzak azizea ikusi. Aituak, nik bezperan esan nik jakin nire esan. Ez nahi, egoi ez da nazta. Aka jakutziko dutela, bezperan deituia iknei telefonoz, arazo bazekau, beza aplikatzea da hemen oso aplikatzea araztu intzaiu, eta zidan horri guztako zifra absolutua zillo egin de. Favorez. Hori, eta positxok esan dezak. Favorez. Positxok egin egin berdi. Favorez, hori ez tegola. Hori, ez tegola. Abrean egin hau zatu lokatzen. Egun nahi sartu lokatzen da, basaki usatzen. Bezpera eta idazkariak basaki hori. Orduan, mesedez, egin hau zatu ez. Ez egin atzaka zei ikusikan atxin, etzaka zei ikusikan bezak. Ez aldian plenoaren bezperan di. Pleno bezperan, aituiak. Baina ez zain, ez que baki gundo. Baki ez da la hora, atxin.
Ekin bai ez da loa. Este bola, este bola, ni demostrako. Bai ez da loa. Ez da zekusi bezako. Eta alda joa esaten. Ze aldaketa egon. Ze zani da. Ez nizan. Esan diren. Lehen esan dira, hori izan man. Okulu aldaketa. Milioi eta berren este segunda postal. Milioi eta berren izan diputazio sartu zen. Zer bat, proiektu basikoa, zer bat, lau linea eta lau numero, diru laguntza eskatzeko. Aitu horren. Basakit hori da. Ba ez dakit, bagi gori beste gori traslatzen. Ez hori traslatzen. Bagi gori hola da, baina beste gori traslatzen. Proiektu basikoa esango dira beste adibidea eta hemeroteka egituko zion. Guk publikoki idatzita, atearen idatzei itzulio zuen erantzun ere egin. Eta kiroldegian ingurua atera izkiu, hiru idatzi. Ez da gazte ikusi gabe. Bale, proiektu basikoa. Gertsin ez ez egin ezaten. Ez ez ezaten. Boka, a ver. Ez ez egin ezaten. Baki ez ez egin ezaten. Di pasagit. Lokatzen azartzeko dana. Nik iguala ez. Lokatzen azartzeko kamara llega aprobetxatzen ez. Kamara ja nadia, kamara ektorra egin ja Mintza bat intero ziren. Batez, Olina presentatzen, hemen presentatzen barrik ez. Presentatzen dara ia ez, kamara du aprobetxatzen, ina du aprobetxatzen ia ez. Zola zinatxo. Ez izan duen ozeatan. Nik gauza bat izango, eta idean zuzenian jungau, akta hori okta da, garaiakan gertu. Eta gehiago izango, kamara egizkio gongo, baina gehiago jungau. Baina, klaro izan dana. Gehiago izango, badakik ondo, eta gehiago publiko oso mosakin da. Oso nitxarraz hemen gertaletan oso mosakin. Oso mosakin. Kiroldi horrean estilua nolako izan da. Baina, gauzak ez naztu. Eta hori gauzak pila bat ez ditugula modu. Mikel, orden pixkat. Nik goixe dugu batio, 10 minutuan euro esposizioek jakarron dut eman buruz, usteik gorkak esplikatzia nahi duna, lain bertzakola esplikatzia, eta sartzen balemak hemen ikamika ez dibukauko, ez da gara maitako. Eta orduan, bere justifikazioa eman dizkik, egizan denen bezala, hemeroteka gortzaurek eta zauden gortzaurek, eta... Nire txak gauzak egizaten, gauza bai, puntuak beratzen. Etzegin mundik ateaken, obra amena, 2018 ekainean da. Etzegin mundik ateaken. Hori egintza bat zorra egintzen da. Etzegin mundik ateaken, obran iraupena baldin bat. Estimazioa. Urte bete bazan, eta obra, abenduan bukera hasi bazan, etzegin mundik ateaken. Hori eakutzikoit. Gintza batzortu eta bilentzak esatenak 2018ko ekainean mitzera. Ekarrezka maien. Ateitzak. Proiektuaren datak eta ni pelota eragile bezala nirekin hori nola itzen da eta arkitektuarekin ere bai eta mai hortan estimazioa zeintzan. Egitea dio estimazioa ditzen oso zaila eta normalen horren musatu egin. Eta gauzak ez nizkoa. Frontoia. Frontoia nahi ez. Kilonde gilean ez egikoa, ez? Kilonde gilean esan dira, oina ez frontoiena. Estimazio horien arabera dena, eske mitxen gana ez da. Amarrekin eta pelota partida estimazio horien kontrako gara baina dikea itonusak, horra, usatua da. Baina 2018ko ekaineko fetxa, favorez ekarriak. Estimazio. Kilonde gilean metzea da. Ekarriak. Favorez, ekarriak. Ja, etxagarreko Bueno, kontratuan aldaketan alde, kontra, eskerrik asko, seigarreko puntua pasatu da, erraigun galderak, komentatxeko berma. Aurrekoan galdetu honengo zabertina da, hori papeitzan, egin erantzune jaso. Bideo horren inguruan bere garetan jarrekin algo batzotua sortua, kamera dituan, ez bakarrik izatea. Webgunean ekarri jartzeik, bideo horren webgunean garri jartzeuna, pertsopeko bat emanuan,
publikoa adierazioan, ez guztian, indikazioetik indikan bide bat jaso guala, eta zentzuetan, pentsaurreko batea ditu izan izala, mostien pentsaurreko hori, eta ez bestia, han, afirmatuan, estatuan, abindia eta sostuko udalaren artean, hitzarmen bat zegoela. Eta hori, galdetan, zerragon bat hitzarmen hori, egun dagoen, kontua hitzarmen hori ez da deno aurkeztu, eta hori, hitzarmen hori, badagoen, ez dagoen, pentsaurrekoetan, bai ez da behar bat hitzarako zentzu, hortan, horrek galdetzia, kasorea, horrek galdetu nintxean horreko bilena, beste zea maten hau, da hori proteitzan, horreko bileran galdetu izan gino, igazkari ere galdetu izan zio, hitzarmenik ba aldau, bideko batearen inguruan, aldun bidea eta odararen artean, da hoxe galdetzia, hitzarmen horren baitakoa da. Eta gero bereziki, anbestak ez dara batzun nola entzien, eta odararen webgunean, oskartzen nola jartzen da. Horren alira, lehenko hastian, Junta Generaletan, Marisol Orremendian konparezentzi bat izan nuen, eta bere konparezentzeian barruan, bide berdian kontua presentau zein talde politikoei. Orduan, han esan zitunak, ditu, hiletako tunel motxa 2019an konpondukoa da, hortako 220.000 euro ustit, zuen abezki presupuestauta zabela, beste tunela aztertzeko beste 60.000 euro horiek 2019an ikeko aktuazioak, eta han esan zuna, konsenso bidez diputazioak eta udalak adostu gendula Larrondutikan Arruako trasaua. Hiru aukera mai gainean, hiru ez, lau aukera mai gainean, bat lehen son proiektua mantentzia, bestia hor desnibela salbatzeko asentsoria ipintzia, bestia rapa zuzenekia, eta bestia eze batzu binaz, porcentaje bat eneko sortzilean azpitikan mantenduaz, trazado egitea. Orduan, diputazioak eta zestoko udalak erabaki ginen trazaua izan batzula Larrondotikan eziak ginaz gora desnibela salbatzeko. Porque asentzorian problemak batetik mantenimentu bestetik aberila balemaka. Segurutxotako, galdera beste bat izan dit. Hitzarmena... Zan dik esan? Konsenso bidez. Da, hori Marisol Orremendian esan zen, Ez, afirmazioa, hitzarmena. Hitzarmena baldin bada, hitzarmena horrek izan nahi dokumentu bat hitzarmen hori bizitza. Ez, dokumentuetan etxe. Horrekin arranoetan ditzen ba. Besteik? Ez. Orduan,